urrutiko gintzaurrak ezaerak dio. 14 bat izan da ezaina balio, gerturatuta ere 4 dira orain dio, horren bestez bagoaz agurreta dio, horren bestez bagoaz agurreta dio. Iragan egun batez, ostatu batean, bilagun ari ziren, ez da bait betean, biak ziren euskaldun, zintzoak ustean, alara ezin adi, elkarren artean, entzuten egon naiz,
albistean. Ez dut osorik hartu baten parabola, erderaz mintzo baitzen berak jakin nola, gure herri maiteaz zuela xola, hau bere gain beharra bertzen mendagola, gora Euskal Herria frantsesez ziola. Bertze aldartu zen euskera garbian, gure hizkuntza ez da galduko agian, hori dugu bereizik guk Euskal Herrian, gainerakotan gaude besten egurrian, frantses egin agira joan den aspaldian. Gizon horietan zugaitzonekoa, batek ondoa zuen bertzeak ostoa, gauza arradori ez dut gustokoa, mendian biziarren dut ikustekoa, gaztainaren aldaskez jantziripagoa. Baterria goratzen arrotz baten gisa, arrotz nahiak berriz herriaren hitza, gure aja egindu gaiten garbi mintza, lainopean bezala galduak gabiltza, ez daizke bi nagusi batean zerbitza. Elkarri direlakotz bigizon jazarri, gauza bat bera dute bipuzketan zarri, erakatsi nahi dut nik puskak elgarri, gure hizkuntza eta gure Euskal Herri, konparatzen baititut izaite bateri. Anai arrebak entzun enea hotxa, izaite bat ez daike ez urutxez osa, herria da gorputza hizkuntza bihotza, bertzetik bere istean bitarik bakotxa, izaite horrendako segurra hilotza. La